Ume jaio berriak bezala, irrika ezazue hitzaren esne garbia, horren bitartez, hazi eta salbamen betera iritsi zaitezten. Aleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Egun on ta ongi etorria guztiok, Paskoaldiko bigarren igandean daude, errukiaren igandea da hau, igande hau. Hasi gaitezen euspakizun hontan, presta gaitezen Tomasekin batea jaunaren zauriak ukitzeko. Aitor dezagun bere errukiaren beharrean daudela. Jesukristok ekarri digun salbamenaren beharrean gaudela. Jesus jauna, hilen arteko lehen semea, erruki jauna. Jesus jauna, pekatuaren eta heriotzaren garailea, Kristo erruki. Jesus jauna, gure piztuera eta bizia, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizira. Aintza zeruetan jangoikoari, zapakea lurrean haren gogoko gizakiei, haina handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspe zagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna, jauna seme bakar Jesukristo. Jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesukristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Beti errukior zaren jainkoa, Pasko jaietan suspertu egiten duzu zure herriaren fedea, indarzazugugan zeuk emandako grazia, hobeto ular dezagun, nolako bataioaz garbitu gaituzun, nolako espirituaz bizi berritu, eta nolako odola zerosi. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean,
Jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Zenideek, zintzo irauten zuten apostoluak erakutsietan eta elkarte bizian, ogia zatitzean eta otoitzean. Jende guztia harrituta zegoen, apostoluen bidez egiten ziren hainbeste mirari eta ezaugarriekin. Sinistedun guztiak batasunean bizi ziren, eta zeuzkaten guztiak guztientza zuten. Ondasunak eta gauzak saldu egiten zituzten, eta haiekin hartutakoa denen artean zabaltzen zuten, bakoitzaren beharrari zegokionez. Guztiak bihotz batez igarotzen ziren egunero jauretxera. Beren etxeetan egiten zuten ogiaren zatitzea, eta pozik eta bihotz xaloz jaten zuten elkarturik, hangoikoa goretxiz. Herriak begionez ikusten zituen, eta eguneroko jaunak haien artera biltzen zituen zabaltzen ari zirenak. Jaunak esana? Eskerrak zuri, jauna. Eskerrak jaunari ona bai da, haren maitasuna betikoa bai da. Eskerrak jaunari ona bai da, haren maitasuna betikoa bai da. Israel etxeak hau esan beza, haren maitasuna betikoa. Aronen etxeak hau esan beza, haren maitasuna betikoa. Esan bezate jaunaren beldur direnek, haren maitasuna betikoa. Eskerrak jaunari ona bai da, haren maitasuna betikoa bai da. Gogor bultzatu ninduen erortzeko, han zegoen jauna ni laguntzeko. Nere indar eta nere kemen jauna, ura gertatu da nere salbamena. Poz eta garaipen oiuz, zintzuen etxolan. Eskerrak jangoikoari, ona bai da, haren maitasuna betikoa bai da. Etxegileek baztertutako harria, berori gertatu da giltz harria. Jauna egiten du hori, gure begien harridurari. Hau da, jaunak egin duen eguna, gu pozteko eta laitzeko eguna. Eskerrak jaunari ona bai da, haren maitasuna betiko bai da. San Pedro apostoluaren epistolatik. Bedeinkatua, jangoikoa, Jesukristo gure jaunaren aita. Bere erruki handiaz, itxaropen bizirako sortu bai gaitu berriro. Jesukristoren hilen artetiko piztueraren bidez, ustelik, loirik eta zimelik gabea den ondarerako. Eta hau zuentzat zeruetan jasota dago. Hangoikoaren indarrak iraunerazten dizue sinismenean. Azken aldian agertzekoa den salbamenerako. Poztu zaitezte hortan. Oraingoz, zenbat estuazunetan alditxo batez nahigabetuak izan behar baduzu ere. Horrela, agertu da zuen sinismena. Zutan garbitzen den urre galkorra baino askoz bikainagoa. Eta Jesukristo agertzen denean, iritsiko du saria, haintza eta goralpena. Jesukristo ikusi ez duzularik, maite duzue. Ikusi gabe, beragan sinisten duzue, eta esan ezin alako poz handiz alaizen zerate. Eta horrela zuen sinismenaren helburua iristen duzue. Zeuron salbamenea. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Aleluia, aleluia, aleluia. Ikusi nauzulako sinistu alduzu, dio jaunak. Zorionekoak ikusi gabe sinisten dutenak. Aleluia, aleluia, aleluia.
Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aintzazurik jauna. Astearen lehenengo eguneko ilunabarrean, etxe batean bildurik zeuden ikasleak, ateak itxita, judutarren beldurrez. Sartu zen Jesus eta haien erdian zutik honela esan zien. Bakea zuekin. Hori esan da eskuak eta saietxak erakutsi zizkien. Eta ikasleak pozez beterik gelditu ziren jauna ikustean. Jesusek berriz ere, bakea zurekin. Aita ni bidali nauen bezala, nik ere bidaltzen zaituzte zuek. Eta hori esanez, aizeman zuen haien gainera, eta esan zien, arrezazue Espiritu Santua. Zuek, bekatuak barkatzen dizkizuenei, barkatuak gelditzen zaizkie, eta lotzen dizkizuenei, lotuak gelditzen zaizkie. Tomas ordea, amabietako bat, bizkia zeritzana, ez zegoen besteekin batean Jesus etorri zenean. Beste ikasleak esan zioten, jauna ikusi dugu. Tomasek ordea, haren eskuetan hiltzezuloak ikusten ez baditut, nere behatza haren hiltzezuloetan sartzen ez badut, eta nere eskua haren zaietzean ez dut sinistuko. Handik 8 egunetara, berriz ere barruan zeuden ikasleak eta Tomas haiekin. Sartu zen Jesus ateak itxiri zeudela, eta haien erdian zutik honela esan zien. Bakea zuekin, gero Tomasi, ekartzu behatz hori, ona hemen nere eskuak, ekartzu esku hori eta zarrezazu nere zaietzetan, eta ez izan siniz gogor, sinezduna baizik. Tomasek erantzun zion, ene jauna, eta ene jangoikoa, eta Jesusek, ikusi nauzulako sinistu alduzu? Zorionekoak ikusi gabe sinisten dutenak. Beste ezaugarri asko ere egin zituen Jesusek bere ikasleen aurrean, baina ez daude idatzirik liburu hontan. Idatziri daudenak, ontzarako daude idatzirik. Jesus, Mesias dela siniz dezazuen, jangoikoaren semea, eta hori sinisturik, haren izenean bizia izan dezazuen. Jaunak ezana. Gaur jangoikoaren errukiaren igandea ospatzen dugu. Eta igande hontan, evangelioak, liturgiak, Jesusek egindako agerraldirik importantenetakoa azaltzen digu. Baita harrigarrienetakoa, Gau ez da, astebete pasatu da, Jesusen piztueratik, eta astearen lehenengo eguna da, hau da igandea. Eta apostoloak etxen daude, etxen sartuta daude. Eta ateak itxita dituzte, etxekok. Ateak itxita dituzte, arrazoi oso simple batengatik, beldurra. Beldurra dute. Nahi harrigarri iruditzen zait, gu baita etxeetan itxita gaude, apostoloak bezala, eta gure beldurrak ere baditugu. Zeintzu ziren apostoluen beldurrak? Alde batetik dezepzioa ikaragarria da, Jesusen heriotzagatik. Bai, hilobia utxik aurkitu dute, bai, emakumeek Jesus berpiztua ikusi dutela esan dute, baino argik izan barra daukeu, evangeliok argi esateigu, apostolok ez zietela emakumei sinistu, ez zieten sinistu. Ez zeuden prest apostoluak Jesusen piztuerarako. Ez duten espero, eta gertatu zenean, bai, hilobia utxik dago emakumeek esate dute baietz, baino
ez zuten sinistu apostoluek. Eta gaina beldurra dute, bere biziarengatik, bere osasunagatik, ze izango da gutaz, Jesus gurutzean hil badute, guri zeingo digute ba, gu askoz gutxiago gea, gixaixo batzu gea, zeingo digute judutarrek eta erromatarrek guri, beldur ikaragarria dute. Zeiten do Jesusek beldur hauekin, apostoluen beldur hauekin, itxita zeuden bere etxeko hormetan. Ba, Jesus hor barruan sartzen da. Ahulak dira, ikasleak, ihes egin zuten. Beldurra dituzte, beldur pilo bat, eta ulertzea kostatzen zaie, sinestea kostatzen zaie. Pentsa dezagun Santo Tomas, bera, honek gauza bat esaten digu, gauza bat oso kontsolatzailea, oso itxaropentsua. Jainkoaren errukia, Jesus berpiztua, ez da bizitza perfektua dutenentzako, ez dago inor, bizitza perfektua daukanik. Jainkoaren errukia guretzako da, apostoluentzako, guretzako, gure beldurrekin, gure ahultasunekin, eta gure sinisteko zailtasunekin. Tomasi apostolek esango diote, jauna ikusi dugu. Tomas momentu hortan ez egon beste 10 apostoluekin, ez die sinistuko. Haren eskuetan hiltze zuloak ikusten ez baditut, nere behatza haren hiltze zulotan sartzen ez badut, eta nere eskua haren saietxean ez dut sinistuko. Kuriosoa da, Tomasek esaten dona. Tomasek ez du esaten, sinistuko dut Jesusen aurpegia ikusten dudanean, sinistuko dut Jesusi pertsonalki ikusten diodanean, ez, esaten do, sinistuko dut bere zauriak ikusten ditudanean. Hau harrigarria da, Tomasek esaten do, Jesus berpiztua ezagutzen dela, batez ere bere zauriengatik. Da, arrazoia dauke Tomasek, arrazoia du Tomasek. Hor ikusten da, Jesusen zaurietan, Jesus berpiztuaren zaurietan ikusten da, zenbateraino maite izan digun. Zenbateraino maite gaitun, eta zenbaterainokoa da gure errukia. Beste santu batek, pasarte hau komentatzean, esango du, Jesus beti aitaren aurrean, zauri hauek erakusten dagoela. Bere saietxeko eta eskuetako zauriak erakusten dagoela, esanez, gogoratu, nik dan eman dudala beraiengatik, gogoratu, Honek erakusten digu zain errukitsua den Jainkoa, zenbat maite gaituen. Pasko hontan, kontempla ditzagun Jesusen zauriak. Beldurtuta sentitzen garenean, eta danak ditugu beldurrak, Garaia hontan, garai propioak, beldur propioak, osasuna, familia, lana, etorkizuna, baina honen aurretik baita beldurra genituen. Gure beldurren aurrean, kontempla dezagun, ikusi ditzagun Tomasek bezala, Jesus berpiztuaren zauriak. Hor ikusten dugu, Jesus gugana etortzen dela, gure beldurretan. Hau oso itxaropentsua da, ebangelio hau, Esaten digu, batez ere, Jesus berpiztuaren errukia ez dela pertsona berezientzako, ez dela pertsona aukeratuentzako, baizik eta gutzako, guain eta momentu hontan, gure segurtasun falta eta gure beldurrekin. Eska diezaiogun Jainkoari, guk ere izan dezagula grazia hau. Izan dezagula grazia hau, Pasko hontan, Jainkoaren Jesusen zauriak, berpiztuaren zauriak, guretzako izan direla ikusteko eta gure barnean sentitzeko. Honela izan bedi.
Sinisten dut jangoiko aita alguztiduna zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitet sortu, eta Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jetxi, eta 3. egunean, hilen artetik piztu zana. Zeruetara igo, eta jangoikoa eta alguztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Senideok, Pasko pozetan gaudelarik, egin diezaiogun otoitz sutsuki jangoikoari, bere seme maitearen eskariak eta erregoak, onbera entzun zituen bezala, ontzat ardezan gure deia pala ere. Eliz arduradunen alde. Gida dezatela arduraz hartzainonak bere eskuz utzitako hartaldea. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Izadi osoaren alde. Gaixo guztien alde. Baita mediku eta erizainen alde. Adineko pertsonen egoitzetan dauden guztien alde eskatuko dugu. Kristo berpiztuak indartu eta argitu ditzan. Eska desaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Agintarien alde. Jainkoak ernaraz dezala beraiengan on egiteko borondatea. Eta hauek erraz dezatela guztiontzat ongizateko eta justiziezko bizimodua. Eska desaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde, jainkoak sendo gaitzala fedean, eta eman dezaigula guztioi beti on egiteko laguntza. Eska desaigun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko jauna, zu badakizu, hemen gaudenon bizitza, behar askoren menpean dagoela. Entzun gure eskariak, eta onartu, fededunon asmoak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Onartu jauna honez, zure herriaren eskaintzak, zuganako fedeaz eta bataioaz bizi berriturik, betiereko zoriona lor dezaten, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea.
baino poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskeinia izan den aldi hontan. Bera da, munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotxa. Bere eriotzaz, gure eriotza ezereztu, eta bere piztueraz, gure bizia bizi berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingere guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, niren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Ta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Gaur, hemendik bildurik, Jesu Kristo gure jauna piztu zeneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, eta Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure aldizkide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure
zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat eta sentatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren odola. Ekarri eskua eta hiltze zuloak, eta ez izan sinez gogor, sinestedun baizik. Aleluia.
Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, egizu, Pasko sakramentuetan hartu dugun graziak, iraun dezala beti gure bihotzean, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Igande ona izan guztiok, baita Zumaiarroi Santelmo egun ona izan bihar, etxetik, garaia hau familia garai eta guztien arteko elkartasun garaia izan dadila. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zabaldu ezazue jaun berpiztuaren poza. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerrak jangoikoari, aleluia, aleluia. Maria.